Hendaiako atxikitze zentroan geroz eta erretentzio gehiago eta luzeagoak egiten direla salatu du migranten eskubideen alde ari den Zimat elkarteak egin duen iazko balorazioan. Eta Xingarrazokaren bilana ere egin dute, datak aldatuta oroar jende gutxiago bai baina alere. Oraindik larun batean jende gehiegi egontzela onartu du herriko etxeak. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Baionan Barte Gankon Jesugletok zine festivala hasi zen estreinu batekin besteak beste, Artzain Soil izeneko lana, xehetasunak gaurko saioan. Ongi etorri! Migranteen eskubideen aldeari den Zimat elkarteak iragan urteko balorazioa egin du hain zuzen erretentzio zentroetan gertatutakoen inguruan. Ez gira trampanero hori behar, zentro hitza eskutatzen du presondegi bat dela atzerritaren zat, eta hori diskriminatorioa da, frantsesak ez dutelako olako lekuak atxikituak izaiteko. Hendaiako atxikitzegunean erretentzio gehiago eta erretentzio luzeagoak, naiz eta horietako asko aske utzi behar izan dituzten gero eta horrek poliziaren bidegabeko jarrera azaltzen duela salatu dute. Bakarrik erdiak geratu dela zentroan, beste erdia liberatu izan dela epaileak liberatu dituelako. 350 pertsona pasa dira Hendaiako zentrotik, gehienak algeriarrak, marokoarrak eta tunisiarrak, aurreko urtean baino 100 lagun gehiago dira. Aldiz, kanporatze bataz bestekoa apaldu eginda, eta erdia baino gehiago era batera edo bestera aske geratu da, hori bai, kasu askotan 2 hilabete igaro ondotik. Batez besteko egonalaldia emendatu da. Covid baino lehen 15 egun ziren eta orain 39 egun dira. Etorkizunari begira arranguratuta, oroar geroz eta zentro gehiago eraiki nahi dituztela diote eta adibidez familia babesa zutenetako asko aukera hori galdu eta kanporatze zorian geratuko direla lege berriarekin salatu dute Zimat elkartetik. 2024ko Xingar feriaren bilana egin berri du Baionako herriko etxeak. Alors cette foire s'est mieux passée que la précédente. 60.000 bisitari gutxiago izan dira joan den urtean baino, 13ko jaitsiera herriko etxearen zifren arabera. Aurtengo apustua izan da azoka Bazkondoko asteburuan egitea, opor garaiekin batera izan etzedin. Apustu arrakastatsua zentzu horretan. On a eu une baisse de fréquentation, ce qui était voulu. Azokan bertan, xapitoan, 10% jaitsi da bisitari kopurua, eta igandean sumatu da bereziki. Horregatik, ekoizleek badutela zer hobetu uste dute. Donc, on a de l'espoir et on va travailler là-dessus. Mais bilan en demi-teinte parce que le samedi... Bilana iluntzen duen eguna ordea larun bata da. Zalantzak sortzen jarraitzen du, joan den urtearekin alderatuta ez delako aldaketa handirik izan, eta besta batzuetan gehiagizkoa nagusitu baitzaio Xingarrari. Herriko etxeak gogoeta eta lankidetzan jarraitzeko asmoa erakutsi du, hitzordua ahalik eta gehien hobetzeko, eta 2025erako datak ez dituzte oraindik ezagutarazi. Artzain Soila Sabina Urkat eta Lucy Franciniren lehen sormen dokumentala da. Iparraldeko bi errealizadoreak jada inguru giroaren aldeko dokumentaletan elkarrekin arituta, inpaktuzko filmak egiteko grinaz, gizarte gaien inguruan gogo eta eragiten duten filmak egitera animatu dira. Gurean dagoen arazo handienetako batera hurbilduz, lurren jabegoa, laborantzako lurrak eta laborarien prekarietatea. Nekazaritzak gaur egun bere krisialdia ezagutzen du, badakigu nekazal mundua prekarioa dela eta azken hilabeteek erakutsi dute zenbat tirabira izan diren gaiaren inguruan. Guretzat garrantzitsua zen oinahira itzultzea elikadurara eta hori zen gure nahikeria. Horrela, mainaren bidea ezagutuko dugu lan honen bidez. Laborari familiatik ez datorren Lartzabaleko gazte hau, lurra, arditegia eta etxalde baten bila aritu da 6 urtez Artzain Soil izan ondotik.
Bere barne sinesmenek errealitatearekin zer nolako talka egiten duten kontatu nahi izan dute errealizadoreek. 6-7 urtez aritu zen artzain soil gisa, eta egun batez aipatu zigun eremu batean sustraitu nahi zuela, eta 20 urterekin ongi zela instalatzeko astapen batean artzain soil gisa oso aterabide ona izan zela, baina 30 urte urbiltzen ari zen horretan, beretzat importantea zela nunbait instalatzea eta gehiago azken finean askeago izateko bere lujak nahi bezala bideratzeko. Eta hori izan zen gure abiapuntua dokumentalekoa, erabaki ginen bihurgune horretan hori aitzakitzat hartzea, eta beraz bai da sustraitze historio bat, sustraitze profesionala, baina ere pertsonala. Zuzeneko zinema moduan kontatzen da historioa. Kanpotik ikusita kontemplatiboa dela, segitzen ditugu bere bizitzan izaten diren gertakariak, komentario oahik eman gabe, eta hori gure autua zen astapenetik. Hori egiteko, ejan nahi du, demorainitz hartu behar dela astapenean pertsona ezagutzeko, pertsonarekin mintzatzeko, eta filmatzen hasi baino lehen, manditugu hilabete hainitz. Zukugailua Ipar Euskal Herriko sormen zinematografikoak sustatzen dituen elkarteak antolatutako egonaldiari esker landu dute proiektua. Uruñan, Azparnen, Hendaian, Maulen, Donapaleon, Kanbon, Donibane Loitzunen eta Donibane Garazin ere izanen da ikusgai maiatzean. Asteburuaren atarian beti bezala zonbait hitzordu berehala, zurekin hasiz Jorrebide gain, zetak taldean Feiorre Paraz hemen Lapurdin izanen baitugu asteburu hontan. Horixe, gaur bertan iraganen da kontzertua, eta nire ustez iparraldean aurreikusita dagoen azken eta bakarra, kontzertu bakarra da, beraz, zoritxarrez sarrera guztiak agortuta daude, baina esandakoa gaur Atabalen joko du zetak taldeak. Feiorre Parazek gidatzen duen taldeak izugarrizko arrakasta du eta kontzertu gehienen sarrerak agortuta daude, urtarrilean bere bira hasi zuen Iruñan, eta geroztik Euskal Herrian gaindi baita kanpoan ere ibili dira plazaratu duten ahaztien disko berria aurkezten. Gainera, aste honetan gure saioan, talde horren bateria jolea den Iban Larraburu ezagutu dugu urruñarra, baina gaur egun senperen bizi da, eta hasieratik zetak taldeko kidea da. Musikariak beraz, zetak taldeko ibilbidea hausnartu du, eta batez ere kontatu zen izan den bere ibilbide profesionala. Eta esandakoa, gaurko kontzertua gaueko 9:00 hasiko da Atabalen. Berri ona, zetak hementxe dugula Lapurdin, berri txarra, bete-betea dela berriz ere gomitatu beharko dugu, Eta gauza gehiago, rapa gustukoa balin baduzu, zurekin, Aitor Zabal eta Atxaldeon? Atxaldeon zuri ere, Frank, bai, bihar, larun batean gaueko 10:00 rap kontzertu izango bai dugu, Bar Basque tabernan, ostatuan, Baionan, Jude de España edo Espainia karrika horretan, rap kolektibo bat, RTZ izenekoa, hasiera batean ikastaro edo tailer bezala sortu zen talde bat, horti datorri zena, rap tailerra zizpa gaztetxean egiten baitzuten, eta pixkanaka talde modura ere gorpuzten joan dena, 4 kide, 4 pertsonak osatua, adin tarte ezberdinetakoa gainera, hor bada, belaunaldi salto bat, eta elkar artean elikatzen direna, eta justuko orain bertan, beraien lehen lana edo diskoa atera berri dute, konkista izenekoa, eta nolabait beren asmo edo nahiak ere erakusten dituena, izan ere konkistatu nahi dute eszena bat, konkistatu nahi dute Euskal Herriko eszena hori, eta rapa nolabait Euskal Herria guztian barna ekarri, eta esan bezala bihar larun batean arratsaldeko 10:00 izango dugu parada zuzenean ikusteko, eta esan behar da gainera bihar bertan ere Donostian hariko dira, ez jendaurrean, baizik eta txapelketa batean, izan ere final erdietan dira, anuetan, 35-40.000 lagunen aurrean jotzeko sariketa batean, eta bihar jokatuko dituzte final erdiak, eta sorteriko beren ere bai ez, gure aldetik, ia lortzen duten rapa, anuetara, Ipar Euskal Herriko rapa, anuetara eramatea, Frank. Musika gehiago, izarrak irukotearekin, 20 urte betetzen ditu, aldude baleako eta irukote horrek, 20 urte, eta kantaldi berezia zonbait gomitekin, Baionako antzokian larun bat arratsuntan,
sartze guziak saldu dituzte jadanik, baina lasai egon, emanaldi hori Euskal Telebistak filmatuko baitu, eta ondoko asteetan, hemen erakutsiko ditugu zonbait zati, eta osoki ere bai, larun bat arrats batez abisatuko. Tokia ahatik bada, bertsu zaleak balima zaizte, bertsulariak entzuteko, Aida Izpurua eta Onintza enbaitak kantatuko baitute, larun bat goizuntan ameketan epaiskan, eta ondotik bertsu bazkaria ere izanen da, beraz hor tokia bai, eta animazio edera ere bai. Eta bururatzeko iduritzen bazaizue, zetak taldea berriz ere, Peio Reparaz gustuko baitugu hemen, hiruek nik uste? Bai, gehien bat. Bai. Norkez. Bai. Barekin, aste gure agurra, aste buru ondeneri, eta egon pixko, jaio. Elkarrekin geundenean enitxuen gorde, somaten